Nueva telepizza con nachos, con delicioso queso fundido en el centro para conseguir lo que nadie ha hecho, unir a toda la familia. Telepizza, el secreto está en la masa. Bueno, bai, pozik, azkenen beste pausotxo bat aurrera denboraldin, beste partidu bat gehiago, prestakuntzan, eta bueno, jendea minutuk akumulatzen eta prestakuntza hobetzen aldortatik pozik. Eta bueno, nik uste dut taldeak erantzun onda izan dula partiduan eta esperotako lana. Bai, azkenen badakigu aukerak izan bardiela, garrantzioa aukerak izatea dela, eta hortan jarritu behar dela, gaina sorti izan den gaur gola izateko, Imanolek gola sartu du, alde hortatik pozik baita, eta segura asko aurrea behi da gol gehi izango ditugula. Ondo, azkenen etorri berria da, aste honetan hasi da lanean, lehenengo partidu izan du taldearekin, eta bueno, egia esan egokitzen eta ondo adaptatzen ari da. Bai, azkenen badakigu prestakuntza hortan ere garrantzitsua dira olako erantzunak izatea taldeak, gola jaso eta aurpegia eman nahi izatea eta aurrea begiratzea. Olako kolpe bat izan ondoren, aurrea egin du taldeak eta bere gola sartu du. Bai, azkenen festa polit bat, ikastonaldeko festa bat, danok posteko festa bat, giro alaia, ume asko, aldertatik baita gustora. Bai, alde hortatik lasai ginean, esan dugu bezala baina arte, emaitzak eta golak ez dira garrantzitsunak, beti ondo tortzea, baina ez dira garrantzitsunak eta gaur etzan garrantzitsuna, ez? Nik uste beste pausutxat eman deula, talde hon baten kontra, ja minutu gartzen eta bentsat txispa puntioi hartzen, eta pixkanaka denboraldia aurre joan bezala, denboraldia hasiera aurre joan bezala, hobetzen jongo, ez? Ondo ikuset, ez? Gaur partidu polit bat genukan hemen, zehazkan aldeko partidu bat eta talde hon baten kontra, ez? Nik uste taldea pixkanaka hobera dijoala, gaur akaso bigarren zatin zelaia bustila ondan, velozia gehiago eman izan dugu baloia eta akaso hobeto jogatu dugu, eta horrengo zatin, bai guri eta bai beste taldeai zelai sekuekin gehiago kostatu zego, ez? Baina, ondo ikustet, pixkanaka egala pausuko horre ematen da bide garrantzitsua. Ne buru ondo ikusit, ez? Baina, zatizut ustet, bukaeran pixkat aukera gehiago ondiala, partio montuan puskatu inda eta hori akaso gure alde eroi da, aukera desente ukitu gulako. Eta, zelaian bizkortasunak, partio ere txispa gehiago mandio, ez? Eta aukera gehiago ondia bi aldetan. Baina, azkenian, nahiz tagatzen jarri, empatatzeko aukera eukideu, irabazteko ere aukera eukitugu, eta nik ustet sentsazioak onak diala, eta esan duen zela, jarraitu gara dakau. Bai, oso pozik honea tortzia ez, badakigu, zehazkak hemen dazkan zailtasunak eta gure aldetik, eskua botatzea balin badaka, diru pixkatatea eta hemen euskaraz ikasi esaten, asko zobe ez, datorren urten deitzea dugu, etorriko geha, justo ondiz.